Eta metropoli foralean, 24 minutu goizeko 10:00 sustrai kolina, ongi etorri gure metropoli foral honetara eta mila esker gurera hurbiltzeagatik. Zuei. Az gaitezen zoipatzeko edo aurkezteko tenoran izan ohi dugun zalantza batekin, bertsolari urruñarra ala bertsolari iruindarra. Bueno, biak ez, urruñarra izango naiz beti eta iruñekoa ere bai, orduan uste dut iruñeko urruñarra edo urruñar iruñekoa edo ja zuek jarri adjektiboak nahi duzuen ordenan. Beraz, irratian esan izan dugu finalean nafarterdi genuela, asmatu genuen akaso? Bai, gorpuzkeragatik ere bai. Urruñar arrotxapear bezala, izan ere iruindar esan dugu, baina arrotxapean bizi zara. Ze iruditu zitzaizun, zuri lagun ametsek arrotxapearrak makarra deitzearena, edo arrotxapearrok, ni ere arrotxapeartu bai naiz, makarra deitzearena? Bueno, uste dut topikoen erabilera bat dela besterik gabe ezakit ametxek gure auzoaren zenbaterainoko ezagutza duen eta seguraski baizu eta baini bizigaren tokian bizi balitz makarrismo gutxi ikusiko luke. Bai, handik 200 metrora gaso gehiago. Gehiago, baina gu bizigaren zona burges, arrotxapeako zona burgesean gutxi ikusiko luke. Iruindartzen ari zaren seinale, Alaia Martinekin 8 txikian okertzen ari zen erraldoiaren gaia kantatu zenutelarik, besteak beste honako hau aipatu zenuela. Animatzen joan gara, gaitaren eskutik, baina ezin naiz irten, hain trantze estutik. Hala ere eusten diot gogor arriskutik, ni okertuta baina, toko-toko zutik, ni okertuta Toko-toko aipatu zenuen, terminologia hori edo izen horiek erraldoien ingurukoak iruindar guztiek ez dakizkite, seguru asko aitatasunak lagunduko zizun horretan. Gure lankide bate bazuen kezka, ulertuko ote zuten epaimaikideek eta nola puntuatuko zuten, baldakizu? Ulertu zuten edo... Ulertuko zuten, pentsatzen dut, eta gaina epaileak toko-toko hori baino poto-poto hori egoten dira adi, orduan, uste dut ulertuko zutela. Finala Iruñean jokatzea, zuretzako zein enean izan zen berezi? Berezi izan zen hasteko bertsozale bezala, uste dut, finalak tokiz aldatzen diren aldiro, izaten dela aro berri baten irudikapena edo seinale bat, eta gero hemen bizi naizen ezkero egunero zapaltze dituzun kaleetan zure bizitzako egun importante bat bizitzeko aukera izatea, berezia da noski. Zure 7. finalean, 4. geratu zara, 1985 punturekin, hainbatetan errepikatzen ari da hori. Ez aldira, zenbaki gehiegi arte adierazpen bati buruz are garelarik? Izango dira, baina zenbakiak nik uste dut gaur egungo bizitzan oso presente daudela, ez mobilak esaten digu zenbat pauso ematen ditugun, zenbat lordu egiten ditugun, zenbat kaloria irensten ditugun, eta kasu hontan, uste dut hortara eramanda dagola, ez, bat da puntuena, baina nik txapelketa hontan harritu naiz, nola jendeak esaten dizun, eska ofizio hontan 128 puntu eman dizkizute, eta oso ongi, nik ezakitzen diren asko edo gutxi, nik ez diot horri begiratzen, baina edo bakarkakoa siaintzin pasa dituzu minutu bat eta 53 segundu, eta uste dut zenbakiek eramaten gaituztela mundua modu batera ulertzera, agian arte disiplinekin ez datorrena bat, nire ustez, baina era berean onarturik txapelketa bat dela eta nunbait gauzak eraman bar direla. Artifikatu behar direla. Eta hori, baina uste dut gehiago dela norberak nola bizi dituen zenbakiak eta horrek zenbakiek albidetzen dutela konparagarri egitera gauzak, ez? Eta uste dut
azkenean publikoak ere nunbait hori nahi duela edo behar dituela tresna batzuk gauzak konparatu ahal izateko, gero kontra egiteko besterik ez bada ere, ez? Eta orduan, saltsa azkenean, zenbakiek sortzen dute, seguraski ere beste gauza batzuei buruz hitz egiteko gaitasunik ez daukagulako. Saltsa izan baita, finalean ez horren beste, baina txapelketan bai, hoi ez bezala gaineratuko nuke, nik bintzaten nuen gogoan alako polemikarik, ze iruditu zaizu? Bueno, ez dakit, ohikoa baino saltsa gehiago egon den, nik uste dut, saltsa puntuekin beti egoten dela, eta finalearen inguruan ere, segun zeini galdetzen diozun, egongo da baten bat, gauzak hain garbi ez dauzkana, ez? Uste dut saltza beti egoten dela, baina gaur egun sare sozialekin batez ere oso denak beste magnitude bat hartzen duela eta beste amplitude bat, ez? Pentsatzen dut irungo saioa eta geroko asteari buruz ari zarela, uste dut prentsak ere nahiko garbi posizionatu zela, baina iristen da hurrengo asteko saioa eta dena azten da ere bai, ez? Uste dut hortan oso gero eta futbol ligaren antza handiagoa daukagula eta beti hurrengo partiduak beti tapatzen dituela aurreko asteko polemikak, ez? Eta uste dut hemen antzeko zerbait gertatu zela. Puntuazioak bazterrean utzirik errepara diezaiegun zure sentsazioei eta horretarako lehen agurrean kantatu zenuen honako pasarte hau izanen dugu lagun. Tatxan, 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 ara hor nun natzan, Iruñeko plazan, libre eta konfiantzan, zuen eskuak egan eraman nazan, zuen eskuak egan eraman nazan. Lortu altzen nuen, libre eta konfiantzan sentitzea eta publikoaren eskutik eraman da. Nahiko libre bai, konfiantzan ere bai, uste dut, dizdira puntu bat falta izan zitzaidala, besteik ez bada lan bakarrean, egunean egin nituen 7-8 lanetan, batean behintzat dizdira gehiago. Egun batzuk olakoak izaten dira, ez neukan bat ere sensaziorik gaizkiari nintzenik, alderantziz, batzutan neko eroso eta erresari nintzen sentipena ere neukan, baina hori ikusten nuen, falta zitzaidala ongitik bikainerako tarte hortan egon daiteken detaile bat edo klak bat edo txinparta bat eta hori batzutan izaten da, bestetan ez, gero batzutan sentipena dut a posteriori gauzak errepasatuz ere nere burua bukaera arte leian egoteak edo nabaritzeak ere behartzen induela horre usten, eta agian, lehenago erorita egon banintz, egingo nuela turra galduta daukanaren hori, ez? Lehenengo portuan iesaldi epiko hietako bat dio, eta noraino iristen nintzen, baina ikusten nuen pelotoian nindoala, eta esperantza azken eraino eukiko nuela azken gerri kolpe hori aurrera xeo gelditzeko, ez, baina ez duen euki eta orduan hola xe. Finalaren ondoko prentxaurrekoan esan zenuen, lortu zenuena baino amets handiagoak zenituela. Uste dut, ez dakit, egin nuena baino saio brillanteago batekin egiten nuela amets, eta banekien saio brillante bat egin ezkero, gorago egoteko aukera eta papeleta guztiak neuzkala, puntuek ere uste dut hori erakusten dutela, uste dut alaia eta ametsen artean 15 puntu daudela, eta hor gaudela 4 bersolari, ez, 15 puntu behatzi epailerekin, 30 piko... Grafika bat ere egin dute eta ikusten da azken unera arte hori bilizinen. Pues hori, orduan, hori sensazio hori gelditzen zait, eta batez ere, askotan
postuak baino momentu bat iristen da, nun bersoaldiak gogoratzen diren ez, eta batzutan, holako iesaldi epikoak, ematen gogoratzen zara hoietaz, eta turrean, hirugarren edo laugarren nork egin zuen ez, baina, holaxe izan zen, eta alde hortatik, etzaio ere, buelta gehiagirik eman behar uste dut. Gainera bazento zen oso txapelketa ona egitetik, Irungo eta Baionako final aurrekoetan oso gustora somatu zintugun eta nahi zenuen bertxokera egiten. Bueno, eukin nituen horre gora berak, baina ongin entorren, olatu gainean entorren, eta uste dut horregatik ere baneukala egin nuena, baino final hobe batekin amesteko eskubidea edo aukera, ez? Jakinean gero Euskal Herriko final bat dela, saio bat dela, parametro batzuk aldatzen direla, eta egun bateko kontua dela berriz, ez? Baina bai, txapelketarekin konforme gelditu naiz, eta uste dut egin dudan finala baino txapelketa hobea egin dudala, eta horrek ere batzutan zenbateraino, eramaten hau gotatzera, zenbateraino baldintzatzen duen emaitzak zure analisia edo zenbateraino baldintzatu behar duen, ez? Igual txapelketa narratz bat egin duzu, baina oso finalon bat, eta ematen du sekulako txapelketa egin duzula, eta igual alderantziz, uste dut, adibidez, Nerea Ibarzabalek berak esaten zuen, ez? Finalean oso blokeatuta sentitu zuela bere burua, eta nik uste dut oso txapelketa ona egin duela Nereak, eta oso injustu litzatekela finalaren irakurketa horrek baldintzatzea bere txapelketa osoko irakurketa, ez? Orduan, uste dut gauzak erlatibizatu ere egin behar direla, eta denbora plano batean baloratu. Bertsoaldi epikoak aipatu dituzu, Baionako bakarkakoa, ez ote den kategoria horretakoa? Izan daiteke, ez berdina da, eta izan daiteke. Baina, esan nahi dut, gauza bada jendearen gogoan gelditzen diren bersoaldi horiek, eta horiek oso ongi daude eta oso importanteak dira. Eta gero beste bada, uste dut txapelketan osoan, finalean barnere bai esango nuke, eukin nuen gorputzaldi hori, eta gauzak bilatzeko grina hori, gauzak saiatzeko grina hori, eta uste dut batzutan aterako zaizu edo ez, baina jarreratik hasten dela dena, eta defensiban ez egotearena, niretzat importantea da. Hildakoa hilkutxa, beste kokapen bat, beste ikuspegi bat, biztan da hori aurretik landu egiten dela, esan dut prozesu horretan ari zarela, eta Maialenek antzeko gauzak egin ditu, behintzat bagoi batean sartu zen finalean, eta hor badago, ez da, alako aldaketa bat, alako garapen bat. Bai, uste dut, garapena datorrela bat aldiari lotuta, uste dut denok ikusten ditugula, gero eta serie gehiago, gero eta pelikula gehiago, literatura ere gero eta horrelakoagoa da, musika ere, azkenean, eramaten zaitu, inguruan daukazun kultur munduak, inguruan dagoen mundu artistikoak, bakoitzak gauzka bere gustuak gero, baina eramaten zaitu toki berrietara hori batetik, eta gero, nik uste dut ere dagola, urte batzuk daramatzagunok hontan, eta bide bat egiten ari garenok hontan, ere, guk ere sentitzen dugula gure burua berritzeko beharra, eta orain arte lortu edo bilatu ez ditugun gauza batzuk bilatzeko beharra gure buruak ez aspertzeko besterik ezpaldin bada ere. Nik ez nuke nahi beti gauza bera egiten jardun edo beti gauza bera bilatzen ibili, ez dakit, nire burua ez dut hainbeste maite ez aspertzeko etengabe egiten dudanarekin, ez. Finalaren aurretik esan zenuen, jada zuretzako etzela aski oso ongi kantatzea. Ez da aski, ze uste dute
azkenean jendea, edo, bueno, jendea ez dakit, baina ni behintzat kultur ekitaldi batera joaten naizenean, emozio batzuen bila joaten naiz, ez? Edo emozioak esaten ditudanean, zentzu zabalenean, zer pentsatu bat, mugitzen nagoen zerbait, zerbait esaten didan persona bat, ez dakit, iruditzen zait gauza superficial eta perfektuak asko daudela, baina bueno, gero barruak mugitzen dizkizunak ez hainbeste ez, eta ni publikoa naizenean, horren bila mugitzen naiz, eta orduan, holtza gainean nagoenean, saiatzen naiz urruntz jotzen, jakinda beti ez dela erresa. Zera, finalean 3 emakume, lehendabizikoz nafar bat aspaldiko partez, nafar terdi esan du Arestian, gazte jendea, plaza ere aldatzen ari den seinale? Bai, plaza aspalditik dago aldatuta, nik uste dut. Plazan gertatzen, aspaldi gertatu denaren argazki bat izan zela igandekoa, emakumeen presentzia, badakit asko azpimarratu dela txapelketa hontan, baina niri kasia, badakit azpimarratu behar dela, baina nire ez nuke ez da azpimarratuko, plazan guretzat oso ohikoa delako, eta ez dakit, esan, guretzat asteburuko ogia delako, saio... Gogora datorkit 2017an, Bertsozalen elkarteak egin zuen ikerketa hori, Xabier Ayerdi bilizen horretan, gogoan dut Beñat Gaztelumendiri sasoi horretan bertsuan egin niola elkarrezketa, eta zen datu bat niri hiltzatuta geratu zitzaidana meningeetan, eta zen bertso eskoletan parean edo gehiago dira neskak mutila baino, gero goltzan 4tik 1 bakarrik zela 2017an, ez duela 20 urte emakumezkoa. Bai, abertatuek hori esaten zuten orduan, eta gaur egun ez dakit zeintzuk diren. Gero egia da... Xabier Ayerdirekin topo egin nuen finalean, eta esan zidan, berak espero etzuen garapen bat izan zela. Nik uste dut hori bat eman dela, eta gero, egia da, nik egiten dudan irakurketa agian ni nabilen zirkuitotatik egina dela, eta ni nabilen zirkuitoak, esango nuke, egunean ez dakit, baina nahiko parekidea dela. Gaur egun jaialditan edo nik kantatzen ditudan berso afarietan oso gutxitan kantatzen dut beste gizonezko batekin. Normalean, parekidetasuna nahiko zaintzen duen zirkuito batean nabilela esango nuke, gero badakit badagola beste plaza mota bat, beste zirkuito bat nun gizonezkoek askoz presentzia nabarmenagoa duten. Hala ere, iruditzen zait hor badagola beste arrisku bat, eta dela kopuruetan geratzea. Emakume asko egoteak esan nahi du batetik, plaza parekidea dela kopurutan, baina nik esango nuke horrek ere aldaketa bat badakarrela, eta emakumeen presentziak badakarrela aldaketa bat bai gaitegian, bai gaiei kantatzeko moduan, bai esango nuke bertsolaritza ulertzeko moduan ere bai, eta nik horri uste dut balore gehiago ematen dio dela kopuru saltsari baino, naiz eta kopuruai erabateko zilegitasuna aitortzen diedan, eta argazki baten isla erabatekoa onartzen diedan, ez? Baina uste dut datorren aldaketa eta ematen ari den aldaketa kopuru ez haratago doan aldaketa bat dela, eta oraindik teorizatzen eta verbalizatzen hain erresa ez den aldaketa bat dela. Plaza batzuk eta bestetzuk aipatu dituzu, eta azken aldian entzun dizut gogoeta interesgarri bat, zeinaren arabera, jada ez dago plaza bat, plazak dira zirkuito ezberdinak, eta ez dago bertsolaritza bat, eta bertsolaritzak. Bai, erabat, eta gainera oso kuriosoa da, ze plaza zirkuito mota batean izan zaitezke oso maitatua, oso baloratua, kasi jainkotua, eta ondoko plaza zirkuitoan izan zaitezke, egon daiteken okerrena ez, eta hori uste dut batetik oso sanoa dela,
eta bestetik bertsolariontzat ere, bueno, badela erronka personal bat, ez, eta artistikoki ere, nik uste dut, eramaten gaituela gauzak ezberdin pentsatzera, ze uste dut bertsolariak urtetan eduki duela, denekin ongi gelditzeko joera bat, denen gustua egiteko joera bat, eta hori ezinezkoa den hontan, behintzat, uste dut bakoitza derrigortuta dagoela bere apostutxoak egin eta bere gustuen arabera mugitzera, ez. Eta hor, kritika soziala non geratzen da? Iruditzen eta konparaziora Maialenen ganbarakoan, bakarkakoan, hori ez dugu, baina apelazio bat izan zela, ez da, COVID-aren kontura, eta apelazio bat jendeari, eta entzuten ezer osoa izan ziteke bertso bat ere bazela hori, edo izan zitekeela hori. Kritika soziala horrelako kritikak, ze leku dauka marraztu edo zirriborratu duzun panorama horretan, zuretzako? Toki batzutan handia, eta beste batzutan, ezain beste, esan nahi dut. Nik uste dut gizartearen isla den neurrian, jende batentzat kritika soziala oso importantea da, eta beste batzuentzat ez. Eta, nik bersoa ulertzen dut noski funtzio sozial batekin, eta funtzio sozial hortan kritika sozialak bere tokia dauka, gero kritika soziala egiteko modu ezberdin asko daude, eta jendea interpelatzeko modu ezberdin asko daude. Kritika soziala egin daiteke jende guztia ados daukazunean, eta kritika soziala egin daiteke jende guztia kontra daukazunean, eta niretzat ez dira gauza bera. Bai, eta zer pentsa ematen du. Pentsatzen ari nintzen denboraldetik gaizki gabiltzalako finaleko agurrera joanen gara. Lentopa gure dekadentziaren onenean gaudenentzat. Hemen ikaratu ginen, sustrai, gero ikusi genuen beste behin ere intertestualitatearekin jokatzen ari zinela, baina dekadentzia hitza entzun da, agurrean, plazan eta txapelketan segitzeko asmoa. Bai, segitzeko asmoa, ez daukat ez zerrera bakita, uste dut aparte gaina hori Gorka Urbizuren esaldi bat dela, hasteko. Bai, hori esaten ari nintzen, gero jabetu ginela Gorka Urbizurena eta besteren batera sartu zen, gorantza erori eta lako. Bai, ez dakit, esan dut, hor dago, eta nik ere 40 urte ditut, eta bakizu, hasteko ja etorkizuna ez da existitzen, pandemia pasadenetik ulertu dugu denok egun batetik bestera dena aldatu daitekela, eta bestetik, adin batetik aurrera, kirolariek urtebeteka renovatzen dute kontratua, ez 4 urteka edo 5 urteka, orduan, nire holaxe nao, eta momentua bizitzen, eta datorrenari heltzen, eta ikusiko dugu nora eramaten gaituen. Joan daizula, sustrai, mi esker, Euskal Herria irratira gerturatzeagatik. Zuei. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.